Uztailaren 14. Bederatzigarren festa eguna eta ez pentsa giroa makaltzen ari denik, ikusi besterik ez kalean nola dagoen jendez beteta. Gaurko egunerako zer dakarkizu egun? Besteak beste, Iruñeko San Ferminak mundu mailan erreferente izatera iristen ari direla. Zertan? Emakumeen parte hartzea bermatzen eta erasoei aurre hartzen. Aurtengoan ere, salaketak izan dira, baina erantzuna urtetik urtera gero eta zabalagoa da. Hori bera jaso dugu, ez hori bakarrik elkartasun keinu gehiago izango direlako gaurko egunean zehar Altsasuko gazte auzipetuen kasua da hori eta eurei ere elkartasuna adierazi diete iruindarrek. Tira, gaurko menuari dagokionean bestalde, hegaluzerik ez da faltako Iruñeko San Ferminetan, eta tira, azkeneko entzierroa egin da gaur goizaldean, baina bada besterik, bada berezi bat oso berezia dena, Bilabesaren entzierroa dena, tira, gu bertan ere izango gara, hori bihar goizerako utziko dugu baina. Uztailaren 14 da gaur, San Ferminen azken eguna, 9. eta honezkero 11etako eta bazkarietan izan gara, baina gauza bat ez dugu egin, gosaldu. Eta toki bat baldin badago hemen Iruñean gosaltzeko, hori Mañuetako txurreria da, ikusten duzuenez, ilara bete-betea dago, gu ere jarriko gara barruan sartzeko. Mikel Elizalderekin gaude, Mañueta txurreriaren barruan. Kaixo, egunon? Egunon, ongitorriak. Ze ordutan esnatu zara, ze hau oso goiz, hasten da martxan, ez? Hemen... Bai, ni, egunero, bost erdiak aldera, ze hau 6etan irekitzen dugu, hemen laurden gutxitan egon, pixkat gozaldu eta 6etarako irekitzeko. Bai. Jende asko pasatzen da San Ferminetan txurreria honetatik, zer du berezi? Edo zer dute berezi hemengo txurroek? Nik uste jende asko, pasatzen den jendea alde batetik da. Txikitatik beti danik etorri den jendea, bere gurasoekin edo tradizioagatik eta hori jarraitzeagatik, eta gero badaude turistak eta ez dakit hori gietan eta irakutzen dutelako eta hemendik pasatzen direlako. Ohitura bat bilakatu da jada, goizeko 11 arte zaudete zabalik, eta sekretua zein da, ze oso goxoak daude zuen txurroak? Azkenean ikusi duzuen bezala, erabiltzen duguna hori egurra, olioa, olibazko olioa da, irina guztia, material oso onak dira, eta azkenean hori produktu finalean somatzen da. Lehen bat zegoen goraino, egurra, eta ikusten duzuenez gaur azkeneko guna denaz, geratzen dena. Kasi aurten ez dakit oso ongi kalkulatu dugun, bagaude arrastoekin. Egurra asko behar da, ez? Bai, ez dakitzen bat kilo, 1000 kilo, ez dakitzen bat. Hori, pago egurra, hemen zatitzen dugu ere, eta gero horko kalderak egurrarekin berotzen ditugu, hor badugu ura, eta hor badaude beste 4 kaldera olioarekin eta hor prestatzen ditugu txurroak. Aldapeko sagarraren adarraren puntxan, txoria zegoen kantari. Txiruriruri, txirurirura, norkaritu arte du kantu eder hori. Txiruriruri, txirurirura, nokaditu ote du kantu eder hori. Egiten duguna da txurroaren pasta prestatu, orduan hemen hasten ditugu irina, ur beroa eta gatza. Orduan hemen gero nire lehengusuak ematen dizkio buelta batzuk nire egurrezko makil handi horrekin. Orduan bereziki, makil handi horrekin eman behar dizkiozu buelta batzuk, gero uzten diozu 5 minutu eta gero berriro beste buelta batzuk eta hemendik ematen dugu hango aldera txurroen moldoiak betetzeko.
udaren zolan, hili bat badago beilari. Txiruriruri, txirurirura, nok bilduko ote du Lili Sarmantori. Txiruriruri, txirurirura, nok bilduko ote du Lili Sarmantori. Hemen sartzen dugu txurroaren pasta, hau dela hori molde bat, eta hemen badago hori txurroaren zuloa. Jatzen dugu maza hau, egurrezko zati hau, eta barrura. Orduan orain, bueltak eman, eta indarrarekin espirala ongi ateratzen dugu. Orain, makilizeekin, hiru buelta ematen dizkiete. Eta ja hemendik dendara ateratzen dira saltzeko. Eta hemen asko zaudete lanean eta denak familiakoak zarete, ez? Hau noiz hasi zen? Hau duela aurten, duela 155 urte, bai, hori, aurten da, 155 urte horrena hori da. Eta gu izango gara 5. generazioa, eta azkenean hemen gaude, hori, Lengusuak, Osabak, Amatxi atzo etorri zen 84 urte dituela, eta atzo konpasa etortzen zen, ez da hori, haiekin egoteko, etorri karri genuen. Eta hemen gaude guztiak. Eta ja, 6. generazioa martxan dabil, osak... Beraz, honek ez duetenik, ez? Ba ez dut uste. Gu hemen gaude, gogoekin, eta azkenean bakoitzak badugu gure lana, eta esfortzu bat eskatzen dugu, baina azkenean hau ere oso polita da, jendeak asko eskertzen du, eta tokatzen zaigun ohitura hau mantendu beharko dugu, edo ikusiko dugu. Zu noiz hasi zinen hemen lanean eta zer tokatu zitzaizun hasiera horretan? Hemen txikitatik, ez dakit, 9, 10, 11, 12 urterekin jazten zara, ez dakit gauza txikiak egiten, ogia erostera, edo, ez dakit, hau mugitu, edo, tontakeriak, edo bandejak pasa, edo txurroak kaleko jendeari eman, edo, halako gauza txikiekin hasi eta gero ja gauza handiagoak egiten hasten zara, moldeak betetzen, gero txurroak botatzen, gero ja makilekin, hori niri oraindik ez da tokatu. Zure lana zein da orain? Nik egiten duena da txurroa kalderan hori bota. Espiral hori egin eta zaila izaten da, behar da praktika? Bueno, bai, hori hasten zara, ez dakit, 16, 17, 18 urterekin ja pixka bat indarra duzunean,
Eta, klaro, hasieran, pues kostatzen da, ze bada indarra, baina igual agian gehiago da maina, ez? Eta gero ere, orain ere, urtez urte irekitzen dugunez, lehendabiziko egunean hasten zara, eta ja baduzu erdia aztua, ez? Baina ja berehala hartzen diezu martxa, eta... Gaur San Ferminen azken eguna dugu, beraz zuentzako ere azken lan eguna. Imaginatzen dut, gero dena bildu beharko duzuela eta ez da bukatzen, baina gogorra izan da? Bai, nik aurten ez ditut egun guztietan lan egin, baina azkenean asko nekatzen du, gero ere gau ez egunen batean pixka aldiatzen zara, eta golo gutxi, hemen beroa, nekea somatzen da. Baina gaur gero hori guztia biltzen dugu eta egiten dugu hamaiketako bat pixka bat hobea eta oso egun polita da. Gero guztia bildu eta etxera eta gaur bakoitzak egin dezala nahi duena. Gozatu gaurko egunaz eta eskerrik asko guretzako bat arte hau egiteagatik. Eskerrik asko zuei. Lortu ditugu guk ere txurroak, eta beraz, gozaltzeko aitzakiarik ez dugu. Dena den jarraituko dugu, Iruñeko kaleetan gaur azken egunak zer dakarren ikusteko. ¡Hola, San Fermín! San Ferminetan ere badago aldarrikapenerako tartea eta gaur Gora Iruñak eta eraso sexisten kontrako emakumeen plataformak deituta manifestazioa eginda Iruñeko kaleetan. Gaur osteguna da eta 11 sexu abusu eta sexu eraso bat gertatu dela salatu dute. Erasotzaileak kanpora lelopean abiatu da manifestazioa Gazteluen Parantzatik Gora Iruña plataformak antolatu du, baina Peinen Federazioaren eta Iruñeko udalaren babesa ere jaso du deialdi honek. Gaurko manifestaldia dei egiten dugu egon diren 3 eraso sexualak direla eta baita ere egon diren hainbeste eraso sexistak direla eta esatea guk konstantzia dugula 3 eraso sexual izan direla, esan behar dugu bat egia da ez dela Iruñan izan, baina bai izan dela San Ferminaren testu inguruan. Eta gero ere, azpimarratzea, ematen diren eraso sexistak, Iruñan ematen ari direnak San Ferminetan ez direla bakarrik Iruñan eta San Ferminaren esparru hontan ematen diren erasoak, baizik eta urte guztian zehar eta leku guztietan ematen diren sexu erasoak direla eta eraso sexistak direla eta ezberdintasuna eta hori da guretzako berriaena eta notizia izan behar dena da Iruñako jendarteak eta hiritarrek planto egin diotela eraso hauei eta ikusiko dugunez gaur manifestazioan jendeak ez dagoela prest halako erasoak gure herrian onartzeko. Asteazkenean bertan sexu eraso bat egitea egotzitako gizon batek onartu egin zuen, emakume bati ukituak egin zizkiola Iruñeko taberna batean. Akusatuak onartu egin zuen halaber, 2.160 euroko isuna ordaindu beharra eta emakumeari ere 500 euroko kalte ordaina eman beharra. Halaxe, ezarria diote zigor gisa. Auzitegiak egindako epaiak frogatutzak jotzen du beraz, uztailaren 12an, gaueko ordu erdietan, erruztuta Iruñeko San Nikolas kaleko taberna batean zegoela. Eta ostegun arratsaldean gizon bat espetxeratu dute, pasaden uztailaren 11an Iruñeko taberna batean emakume bati eraso sexista bat bortizkeriaz egitea leporatuta. Emakumeak esan duenez, gizona bere ondoan dantzatzen ari zen eta momentu batean bularrak, ipurmasaiak eta genitalak ukitzen hasi zitzaion bortizki. Naiz eta erasoa aurpegiratu zioten, gizonak bere horretan jarraitu zuen eta azkenean emakumeak berak genitalak heldu zizkiola esan du. Momentu horretan erasotzaileak aurpegian kolpe bat eman ziola salatu du, lurrera erori eta momentu batez konortea galtzea eragin ziona. Esan duenez,
Momentu hartan lagunak laguntzera joan zitzaizkion eta erasotzaileak ihes egin zuen. Epaiketa datorren uztailaren 21ean egingo dute eta bitartean gizona espetxean egongo da. Y los agresores han sido detenidos. Además, durante los Sanfermines... ¡Hola, San Fermín! Sanferminak baino lehen jakin zuten Altsasuko auzipetuek fiskalak 350 urte eskatuak zituela taberna giroan izandako liskar bategatik terrorismoa egotzita. Gaur Sanferminen amaieran hemen bildu dira Gaztelu plazan 100 eta 100 lagun elkartasun mezu hori 4 haizetara zabaltzeko. Plaza jendez lepo dago, ikusi dugu elkartasunak ez duela mugarik, saiatu egin dira bai alere Sanferminetan Altsasukoekiko elkartasun hori ekiditen, elkartasunak delitu bilakatzen izan ere, asko izan dira kamiseta Altsasuarren aldeko kamiseta eramateagatik identifikatuak izan direnak, eta hemen dugu gurekin Isabel Pozueta Adurren ama, lehenik eta behin zer moduz? Bueno, pues egia esateko oso pozik edukitzeagatik hainbeste jende eta jasatzen ari dugun elkartasuna izugarria da, eta guretzat, bueno, pues pozez beterik, egia da. Beste aldetik ere badakigu gure seme-alabak alde batetik 3 gartzelan daudela, beste 7 hemen kalean daudela eta ze penak dauzkaten gainen. Baina, bueno, gaur egia esateko momentu honetan pozez beterik, ikusita ze elkartasuna jasatzen ari garen. Bai. Nik uste dut guztiok dugula buruan noiz arte bidegabekeria hau, noiz arte, bai, horixe. Jakingo bagenu, guretzat ere lasaitasuna handia hartuko genuke. Baina ikusten dugu daudela, edo gure intuizioa da zerbait dagola pentsatuta eta krudela, ez dakit nola esan, hau esperpentikoa da, orduan ez dakigu noiz amaituko den. Ikusi genuen noiz hasi zen ere, eta harritutak nola hasi zen, eta noiz amaituko den, benetan bizikin nahi genuke lehen jakitea. Ze hau da oso kurdela, bai. Pentsatzen dut jarraituko duzuela elkartasun ekimenekin, hemendik aurrerakoak jada badituzue hitzartuak. Bai, bueno, udan zehar oso zaila da mantentzea jarraitzen ari garen dinamikak, baina ikusten dugu, bueno, tartean baditugula data batzuk, adibidez, hemendik gutxira jarraituko ditugu erakunde desberdinekin harremanetan, ze ikusten dugu iraila urrialdean epaiketa izango dela eta landu behar dugula ekitaldi nazionala edo ez dakit edo nagusia, eta gero bestaldetik ikusten ditugu badaudela modu desberdinak gurea aldarrikatzeko eta gogoratzeko gizarteari hau injustizia izugarria dela eta mantendu behar dugula. Orduan agian ez dakit sorpresak ikusiko dituzue udan zehar, ze joango gara gauzak asmatzen eta egiten, bai. Beno, eskerrik asko eta animo. Mila esker zuei. Ikusi dugu zelako elkartasuna adierazi duen hiriak arrogotoko modukoa da. Bai, nik uste gaurkoan berriro ere injustizia hau, bidegabekeria hau salatzeko hainbeste jende, milaka persona elkartu izanak zerbait adierazten duela, ezta? Egoera hau erabat astakeria badela 3 gazte, 9 hilabetetan kartzelan egotea, erabat injustoa dela. Berrik ezagutu dugun eskaera fiskal hori eta azken batean jendarteak ere erantzuna ematen duela horrelako egoera baten aurrean. Badirudi ez duela Espainiako justiziak jaramonik egiten, ez? Benetan herriak eskatzen duenari ez diola egiari zor, ze egin behar da azken batean, ez? Jaramon egiteko edo. Bueno, Euskal Herrian ohituta gaude auzitegi nazionala, badakigu nolako auzitegia den, salbuespeneko auzitegi bada,
bultzada politikoz hartzen ditu erabakiak, eta kasu honetan beste behin erakusten zaigu terrorismotzat jotzen den gertakari bat kalean ez dela horrela bizi, beraz, jendarteari bizkar emanez bizi den auzitegi bada, bestelako interes politiko batzuk dituena. Eta guk Euskal Herritik eta Nafarrotik eta Altsasutik egin dezakegun gauza bakarra da, benetan presioa egin kaletik, presioa egin bakoitzak aldugun tokietatik, instituzioetatik, udaletatik, parlamentuetatik eta bereziki kalean. Eta nik uste familiak egiten ari diren lanarekin, jendartearen bultzadarekin, benetako justizia lor dezakegula. Nik uste dut hau ez dela Altsasuko kontu bat bakarrik, Altsasukoak askatu esaten ari garenean Euskal Herriaren aurkako eraso larri baten aurrean gaudela iruditzen zait gainera Nafarroan gauzatzen ari den aldaketak zerresan handia duela proportzioz kanpoko egoera honen aurrean, aldaketa ez duela Espainiako estatuak nahi, estatu arrazoia dela Altsasu, eta estatu arrazoia direla Euskal Herrian gertatzen diren hainbat eta hainbat gauza, eta horrekin konturatuta gaudenak, ona etorri gara gaur Altsasukoak aske esatera, Nafarroa utzi bakean esatera, eta Euskal Herria utzi bakean esatera. Behar bada, esanguratsua da Gartzonek aipatu zuenez, Altsasukoa etzela terrorismoa zilegitasunez jokatu behartzela, esanguratsua. Bai, esanguratsua da Gartzoni gertatzen ari zaiona, ezakitoren bere burua zuritu nahi duen edo zer egin nahi duen. Edozein kasutan, Gartzoni gertatzen zaiona, orain dela 9 hilabete, beste indar politiko batzuri ere gertatzen zitzaien, eta Euskal Herria Bildutik egiten dugun hausnarketa da, gertatuak gertatu orain Altsasukoak askatu, Euskal Herria askatu esaten duten guztien ahotsa garrantzitsua dela, ahots hori metatu behar dugula, eta hori esaten dugun bitartean, hobe degula indar hori metatu eta aurrera egin. Eta Gartzonena, berak egin beharko du bere buruari buruz irakurketa, berak ikusi beharko du nola nahi duen zuritu bere burua, guk badakigu nor den Gartzon, eta kitxo. 9 hilabete daramatzagu emozioa gure barruan borboka. 4 kartzeleratu aski ikusteak sorturiko poz eta esperantzatik, gorenaren erabakiak edota fiskaltzaren eskaerak sorturiko beldur eta impotentziara joan gara. Ezin dugula ezer egin sinestarazi nahi digute, hobe dugula isilik eta geldi egotea. Horrela egiten ez badugu, hor dago estatuko indar polizialengandik pairatzen dugun errepresioa. Hor daude isunak, debekuak eta mehatxuak, Sanferminetan Altsasukoak aske kamiseta eramateagatik berriki jasan ditugunak adibidez. Utz gaitzatela bakean! Adur, Oian eta Joki, etxean nahi zaituztegu Altsasukoak aske. Utzi Altsasu bakean! Seguimos trabajando para informar y denunciar esta sinrazón. Con vuestra implicación y la de los agentes sociales, además de las instituciones e incluso el capote, ¿por qué le decir? Algunos creeréis, otros no, pero aquí en San Fermín se suele decir que el capote de San Fermín pues que echa una mano. Y mira, ya que estamos pidiendo a todos y a todas, pues nos vamos a acercar al capote de San Fermín. Y conseguiremos que al final impere la justicia. Todas estas personas y a tantas otras anónimas que constantemente nos animan, que nos ayudan, y muy especialmente a la asamblea de nuestro pueblo. Estamos orgullosas y orgullosos de Altsasu. No tenemos nada por qué decir, muy orgullosos. Incansables en la defensa de Altsasu y de su juventud. Porque sí, estamos muy orgullosas y orgullosos de los jóvenes que tenemos. ¡Hola, San Fermín! Begin badin. Begin badin. Begin badin.
Bikin batin. Hemen Nafarroinezeko Oinez Txokoko tabernan gaude, Joseba, koordinatzaile. Baita zuri ere. Eta Amaia, lehendakari. Bai, kaixo egunon. Gauza bat, berrikuntzak izan dituzuela esan didate, taberna antolatzerako orduan, zeintzu dira berrikuntza horiek txibatu beharko izkibuzu? Bai. Gure ostalaritzako burua, agitz buru argila da. Eta orduan, orain arteko sistema pixka bat aldatu du. Eta orduan, koordinazioa hobetu nahi izan du. Eta horreri mandio garrantzia handia. Orduan, badire hiru lerro ikusten baduzu hor. Ostatua, komanderoa eta sukaldea. Eta denbora guztian koordinatuta daude. Eta egia da, izugarri ongi funtzionatzen ari dela. Ni bi eguntan etorri nahi zafaltzera, eta 3 minutuan, igual 10 bokadillo, tak, bat abertzin ondotik. Orduan, haitz konten daude nola funtzionatzen ari. 3 bokadillo esan duzu, baina zenbat bokadillo, zenbat tortilla, zenbat pintxo, zenbat litro zerbeza eskaini dituzue? Ikaragarria. Ezin dugu kalkulatu. Egite egunen batean 2.700 bat bokata, bertze batean 1.000 eta piko, olako datu ikaragarriak. Eta egunero, ikusitan dituzu ere, kamioiak onata aietzen, eta hornitzaileak egunero. Atzo ez dakitzen bat kilo xolo moskatu, eta horiek ere akautu ziren. Gaur bertzeain bertze. Zenbat jende behar izan da, gorretarako, kilo asko dira, Ia 600 lagun okerrez banago, bortzeun eta 70 piko txanda hola gure, ez? Lesakan egiten genitun bileratan edo. 650 txanda, baina hien artean arduradunak, gure bai, barne. Baina, voluntariok, bortzeunetik gotxi, segurazki, ez? Bai. Eta zuek hemen ekintzak ere badituzue ondoan, baina suposatzen dut, lehenengo egunean ekintza bereziak izan zen dituzten bezala, zuen txupinatzoa ere bai, azken egunerako zerbait prestatu duzue? Bai, azken egunerako lesakarren eguna. Lesakarren eguna, zu etzora lesakan izan aurten, Joseba? Ez dut astirik izan, ez nahi lesakan egon, ez dut lesaka zapaldu ere. Baina, bihar azken eguna hemen eta hortarako, eta besta pixko bat egiteko ere probestuko dugu. Erran bezala arratsaldeko 6 Tantirumairu dantza taldea, ondotik bertso desafioa, barainain darrak lesakarren kontra, okerrez banago, gero pitxi eta olaia. Eta zimurtzen duzu gainera, hola bekaina? Horrek esan nahi du? Ez, nekatuan nagoela eta pentsatzen ari naizela, erran beharrekoa. Ondotik pitxi eta olaia, ikastolako 2 ikasle hoi. Ondotik kalera, okerrez banago, rock kontzertua eta bukatzeko lesakar bat ere DJ-a, Redder. Beraz, egitarau oparoa biharko egunarekin txupinazoa ez, baina amaiera potente bat egiteko. Gonbidapena luzatuko dugu? Bai, zatozte bihar, lesakarra gauden, ez nik uste du gainera manen diogula ez, toke festibagoa, ja gutxi tikia bali mazen hemen dagona, eta bai, zatozte gainera, kalera taldea niri gustatzen zait, Etxea badugu kompaktua eta non nahi hartan. Gustatuko litzaidak ez zuek ikustea bihar hau itxi eta nola egonen zinaten? Euskalo. Ez gara kamarekin etorriko, ez, utziko ditugu etxean. Eskerrik asko Joseba, Amaia, eutxi goiari, Mila esker zuei. Osteguna da eta gaur ere bertsoek tokia dute San Ferminetan. Sarasate pasalekoan gaude eta holtza gainera orain ez da kasualitatea leloa duen saioa egingo dute, honintzean beitia Alazne Untxalo saioa alkeiza eta Miren Amuriza bertsolariek. Bizkaitarrok beti berandu, hasi orduko barkatu. Bizkaitarrok beti berandu, hasi orduko barkatu. Hiltze hainbeste, kosta ondoren,
saioa amaitu berri da eta izan ditugu 4 pertsona holtza gainean, 6 neska eta mutil bakarra, ez da kasualitatea, ez da? Ez da kasualitatea, saioaren izena zeo zergatik da holan, formatu honetan egiten ditugun musikatu guztiak hala izaten dira, eta bueno, izenak esaten duena, zerbaitegatik gaude hemen, espazio bat hartzeko etorri gara eta plazerrez gainera. Eta nola hartzen du jendeak saio hau? Denetik, nik uste dute batzuk jakinan gainean etortzen diala, ez? Badakite lehenagotikan ikusi dutelako, edo zerbait entzun dutelako, musika lagunduta izateaz gain, holtza gainean ahots emeak entzungo ditula, hasigai jartzailetik eta bapatean diren bertsoarietaraino, ez? Eta nik uste dut jendea ikuskizun etortzen dela, ez? Zer jasoko duen batzuk jakinan gainean, da beste batzuk, sorpresa ez dakit hartuko duten. Nik uste dut ematik aldetik ere saiatzen gehala, pixka bat, gure gaiak ez dianak lantzen, gureak dianak azkenean ez dialako emakumeen gaiak bakarrik uste dut gizarteko gaiak diala. Eta mikrofono bat daukagun aldetik saiatze geha barrun daukagun hori ateratzen. Musikariak aipatu dituzu, saio musikatua izan delako eta hemen dugu musikarietako bat, lehenengo aldiz aritu zara gainera saio honetan, nola sentitu zara? Ardura handia, baina guztua oso eroso, holtza gainean, bestela ere badukat, ohitura pixka, baina hau beti izaten da diferentzia eta beti daka azkenen bertxetan da, eta bertxelariri jarraitu behar diezu, eta beti dakazuela zea puntu bat, baina guztua, oso guztua. Eta zuek nola sentitu zarete saio honetan? Gustora, lehen hasieran komentatu dugu pixka, eskenekiela jenterik egongo tzan, etzan egongo ze plaza klase esan, komentatu dugu saioak ohituraz hau jotak kantatzeko lekua dela, orduan gureak kontrastea egin du, baina egia esan jenteak oso ondo erantzun du eta goiti behintzat impresio ona. Nik uste dut hasieran badira urte batzuk, formato honetan hasi ginela, eta hasieran oso leku txiki edo formato txikietan abitu ginen. Eta egia da, holtza bat tartean da honean, feedback hori sortzea beti ez dela erreza izaten eta jendearen gertutasun hori batzutan kosta egiten zaigula. Alde hortatik, plaza irikiakin beti daukazu bildur hori. Gaur egia esan, errespetua eta isiltasuna egon da, eta uste dut berso saioak, bai musikatuak, bai bestelakoak egiteko plaza egokia dela. Gainera Sanferminetan zailagoa izaten da, ez? Jende asko dago, ekitaldi asko daude, baina hala ere, jendea etorri da gutxinak agian, ez? Txantxoka, ez? Egia da saioaren aurretik emakume kuadrilatxoa etorri dela, eta haiek adidez bazekiten, ez? Eta gustoa zeuden berriz ere olako saio bat entzuteko. Plaza irikiak beti dauka, izan Sanferminak, izan beste edozein herritako festak askotan ume hotsa edo ez, festak giro petardo hotx hori entzuten da, baina gaur egia da etziola olakorik eta aitzakiarik ez genukala alde hortatik bintzat saio hona egiteko. Eta saio hona izan da, Sanferminak dira aipatu dugun bezala, festarako tartea izanen duzue? Sanferminak ospautan atorna ni honea. Orduan ongi, eta zuek neskak? Ez dakit niko nik ez ditut ospatu, baina behin onaino etorri garen eskero, ez dakit, bueltatxoren bat egin beharko da, eta ikusiko dugu. Aipatu duzue gaur mania dago, eraso sexisten aurkakoa horretara ere joango zaretela. Justu gainanik puntua jarri aurretik aipamena egin nahi nun, eta gero egia da ahaztu intzai dela aipamen hori egitea, eta eskerrak ez bertsoariak atento goten dian. Eta nun nahi daude zoritxarrez, olako junta dizuen beharrak, eta gure aletxoa jarri dugu, holtza gainean, da beran ere jarri marko dugu. Eskerrik asko guretzako ere tarte hau egiteagatik, eta ongi pasa hemen jarraitzen baduzue, eta bestela ere. Tanik egin diet nega, peajean kontrola egon da, tanik egin diet nega, Guardia Zibilak esan dit plazai, solo hay que saber llegar. Ikusten duzuenez, amaitu da bertso saioa, hasi dira dena biltzen, eta gu ere joan beharko dugu beste irudi batzuen bila. Ea zer topatzen dugun?